Ditut birikak, aire garbi berriarekin. Zer da? Gure realitatea ikusteko modu berri. Zertarako? Bai gure eskolan, bai gure inguruan ditugun kultura desberdinak ezagutzeko. Zergatik? Gaur egun, gero eta aniztasun handiagoa daukagulako. Nortzuk? Danok, guraso orok, irakasleak eta familiak. Norentzako? Guztiontzako! Zer espero dugu? Guztion kulturak ezagutuz elkarbizitza hobetzea. Noiz ospatuko da? Lehenengo kulturartekotasun astea apirilaren 8-tik 12 izango da. Anima zaitezte.